Ni Maider Jorge naiz, 24 urte dauzkat, eta Bergarako jokalarixa naiz. Denboraldia hasi duzue ondo. Bueno, niretzako ondo, zuretzako gero esango zazu, ez hain ondo. Igazkoa be oso ona izan zen, nik uste dut talde zendua dagoela Bergarak. Bai, egisa bai, denboraldia ez dugu nahi bezain ondo hasi. Azkenengo partidua irabazi dugu, baina horren aurretik jokatutako hiruretako bat ez dugu irabazi. Eta guk uste dugu dinamika kontua izan dela, eta ja dinamika hori apurtu dugu asteburuko partidua irabazita. Egisa da oso ondo entrenatzen gabizela, kriston maila dagoela, eta nik uste dut poliki-poliki ekipoa joango dela, gehiago sendotzen ondio. Zer ezaugarri ditu taldeak? Uste dut kategorixan nahiko ekipo veteranua dela ja, jokalari asko, urte askoan jokatu dagulako maila hontan, eta gero ez da kalidade gehiagoko ekipoa dela esango nuke. Eta rodajia bigartzen da, ez? Bai, azkenean ekipoko gehienok oindala 3 urte batu ginen ja danok, eta horren lana igartzen da. Aurreko urteetan egisa ekipoak asko aldatzen ziela, jende asko lagatzen zebalako, berri asko igotzen zialako, eta azken 3 urteetan oinarri hori mantenduta ekipoa sendotzen dela igartzen da. Eta aldaketa asko dauzenean ezinezkoa da, ez? Oinarri bat ipintzia, bizkarrezur bat mantentzia. Bai, hori da zuk esatu duzuna. Bizkarrezur hori mantentzen duzunean ekipoak igartzen dago, baina hortako pilarrak entzun dituzunean aldaketak asko igartzen dira. Joko aldetik ekipoak igual beste gauzat eskatzen dutzulako, entrenatzailea berak ez daukalako, ezin dabelako, berak buruan daukan joku hori aurrera etara. Baina, azkenen urteetan hori mantentzia lortu dut asko igartzen da. Eta gainera, jokalari gaztiak badatoz? Bai, azkenengo urteetan urtero pare bat jokalari gazte igo dira, eta igartzen da kanterako maila bai igotzen doiala azkenengo urteetan. Eta zu zer nola sentitzen zara? Zara taldeko veteran honetarikoa, eta jokalari gaztiekin, azkenean dia igual futbol ikusteko modu diferentiak, baina hori be oso aberasgarria da. Bai, egisa gaztiak gurekin integratzen dianean ez dela inbeste igartzen. Bat edo bi datorrenean azkenean erak dira ekipora moldatzen dianak. Gero igual gaztien artean darenean bai igertzen da maila hori, adintarte hori, baina ja behin ekipoan garenean nik ez dut inbeste igartzen adintarte horrek. Zube oso gaztea zizinen futbolian, txiki-txikitan, zeratik futbola, Maider? Ni bez ez dakit oso ondo azkenean, baina anaiak bai futbolian jokatzen zeben, eta arreba txikixena izan da, txikitatik beti jun izan nahi zeren partiduak ikustera, eta nik uste torra ezin izela poliki-poliki futbola ikusten, eta gero hori ikastolako patixoan bai beti futbolean jokatzen eban, eta ja nire kabuz Bergaran jokatzeko aukeria eukin ebanean, horra ezin nintzen. Eta zu hasi zinen garaixan, ondikan emakumezkoen futbola etzeuen hain garatuta oingo moduan, ez? Seguramente mutien artean hasiko zinen zube. Egisa nik uste dut izango nintzela, adin horta lehenengotarikoa neskak hasi ginela jokatzen, neska talde bat batu ginen eta hasieran bakarrik torneo batzu jokatzen ginuzen, eta gero ja uste dut 10-11 urtekin infantiletan nesken taldia sortu ginula, eta horra zinitzen ja astero entrenatzera etortzen eta jokatzen. Bergaran pasau dituzu maila guztixak eta derrepente Elorrixok dituzotzun Euskal Ligan eurekin jokatzeko, eta animau zinean, esan bian eben, kanpazar bestaldera, baina Elorrixora faten olako esperientzia izan zen, Maider. Nik uste dut esperientzia aberasgarria izan zela batez be. Azkenean hemen beti ekipo igualen kontra jolasteko aukeria daukozu, eta alde batetik hori Bizkaiko eta Arabako ekipo desberdinak ezagutzeko aukeria aukinean, eta gero jende desberdina, ze hemen jende aldatzen doia, baina gauza askok berdin jarraitzen dabe. Eta behin Elorrixora junda, entrenatzaile berrixak, ekipoko kideak bai dana berrixak, jendia ezagutzeko aukeria beukinean, eta gero maila aldetik entrenamenduetan eta bai partidutan igartzen diferentzia hori. Eta orduan nik uste oso aberasgarria izan zela niretako hori. Baize, ohorezko regionaletik Euskal Ligara diferentzen ditxa da. Bai, nivelan aldetik igartzen da. Azkenean Euskal Ligan beste pausu badago. Bai, veterania aldetik nik uste dut ekipoak asko oso veteranuak diala eta urte asko daroia zela Euskal Ligan eta
hori asko igartzen da nik. Baina, denboraldi bat eta erabaki zeben etxera itzultzea. Esperientzia ona, dinamika berrixak, jokalari berrixak, lankide berrixak, baina? Bergaran egisa justo hori nahiko urte eskaxa izan zela lehenengo ekipuantzat, gure lehenengo ekipuantzat. Jende gutxikin ibili izan Bergara eta denborada gogor baten ostean kategorisia galdu zeban. Eta berriro hori indartu nahi izan jende bila hasi ziren berriz. Eta nik entrenatzailea ezagutzen eban eta nesken ekipoan alde beste apostu bat itxean nahi zeban. Eta nik esan notzan apostu hortan berakin egotean nahi nebala eta etxera bueltatzeko gogoan aukala, ze ez da bakarrik hori. Gero azkenian astean 3 aldiz joan behar entrenatzera, igual girona dagoenean ondo, baina neguan kostatzen da etxetik irten, Elorrixoraino kotxea hartu, Elorrixoraino jun, entrenatu eta gero partiduak azkenean Bilbo inguruan partidu asko dira, asteburuan ordu asko kentzen dotzu. Eta bueno, ja nik uste dut esperientzia hori bizi izan ebala eta etxera bueltatzera gautinean. Kirolak dakon alde txarra be ezagutu dozu, 2008an belauna apurtu zeben. Bai, egisa lezinuekin aldatetik kriston suerte eukiotela, bizitzan lezinu bakarra eukiotelako, baina aldi berian lezinu hori nik uste dut futbolean hileke txarrena izan zela. Justo COVID-an aurretik apurtu neganik belauna, COVID-a baino pare bat azte lehenau, eta hor egisa futbola geratuta egon zala, eta niri horrek rekuperatzeko tarte hori eman zoztala. Baina aldi berian ikustu dute bastante lezino gogorra dela, danok dakigu gertau leikela dozein momentutan, eta suerte txarro hori eukinean. Egisa dana da, emakumezko jokalari askori, edo asko kapurtzen daue kruzaua belaunia. Bai, zaten da gure anatomian ondorio ze aukera gehiago dozkogula, eta azkenean urtero entzuten dozu ekiporen baten, gure ekipoan gertau dira kolako kasuak. 2021ko martxuan, maiatzian, berriz be bueltau zinean, urteartako ligako azkeneko partiduan. Ez dakit, bilurrakin urten zinean zelaira, guztiz konbentziuta, momenturen baten pentsau zeben, futbola bukatu da niretzako? Ez, oso garbi neukan bueltoko nitzala. Momentu baten bez ez nahan pentsau lagatzia. Eta bildurrakin, eta gainera bildur hori ez duzu partido bat inkentzen. Ni akordatzen naiz hori eta urrengo urre denboraldixa ekipoakin hasi nintzala normal, baina nik uste dut Gabonak arte edo nitzela hasi ni normal jokatzen, beti jokatu izan duten bezala jokatzen, bildur puntu horrekin jokatzen duzula beti. Ja, ahaztuta, ezta? Bai, noizean behin molestiak beti datoz, azkenean ahulduta egondalako belaun hori denbora luzez, baina jokatzen dutenean guztiz aztejat. Zuzara adibide orduan, guztiz rekupera ulekela lezino horretatik, eh? Bai, duda gabe. Nolako jokalarixa da Maider? Ni aurrelarixa naiz, eta nik uste dut nahiko jokalari lehiakorra naizela. Bastante gogorra esango nuke, eta aldi berian argixa nik uste dut. Baina batez lehiakorra. Eta? Gol asko sartzen dituzu? Aldianak bai. Baina, taldiaren jokaera estiluak zer esan adako, ez? Esan gutut, modu batera doztela jokatu, zure gana baloi gehiago edo gutxi bolduko dira. Bai, asko heltzen dira, aurten eta azkenengo bi urtetan kriston lanketa egin dugu ekipoko jokuan, oso joku markaua daukau, finkatuta, gure estilua daukau, eta baloia asko daukan ekipoa ga, baloian jabetza daukau, eta horrekin egisa da baloi gehiago heltzen dira gora, eta bastante hartzen dutela parte jokuan. Denboraldixa ez dozue gura moduan hasi, baina, zelkapinen oso zai, momentuz hori hartzuren eta dolosa dia talderik indartsuena, baina hau luzia da. Zuek helbururen bat zehaztu dozue, ze hemendik goraia Euskal Liga dator. Bai, nik uste dut Euskal Liga bai dela danok buruan dokogun ideia bat, baina ez dugu nahi bez hortan zentrau, gure helburu nagusia hobetzen jarraitzia da eta gure jokuakin aurrera itxia, eta horrek nik uste dut hori ondo inda Euskal Ligara igotzeko aukerako eukiko ditugula, baina hortarako zentrau behaga gure jokua ondo itxen eta gero helduko dira emaitzak.
eta partiduz partidu, ez? Bai, hori da. Aipatu dozazu lehen, Bergarara bueltau zinean justo Bergara Kirol Elkarteak emakumezkoen futbolakin apostu sendo bat ingure izan nebela. Beti erakutsi dau Bergarak emakumezko futbolarekiko beste, ez dakit, sensibilitate bat, eta hori gaur egun ikusten da, ez da? Bai, egitxa da hori ni lehenengo ekipora zakito, indala 8 bat urtik goko nintzen ikusteot, eta hortik ona aurrera pauso ondixak indiala. Negitxa nik ez ditutela bizi izan futbolan garaitxarrak bez, ze guk gauz asko ditugu eta gure aurrekoei entzun da askoz aukera txarra bako ditue. Bai, miserixak pasatutakoak zian harik, ez da? Hori da. Eta bai, apostu sendo bat inda Bergarako nesken taldien alde, eta horren islada dira Arro Bixandaren ekipo guztiak. Eta gero bai esan beharra daukat, gure entrenatzaileak apostu zendua izen debela gure alde, eta ekipuak bai erantzun bat eman izan dabela, eta danen lana dela gora ipatzekoa. Bai, azkenian ez, alde danetatik lan onduten danean, dana poltsa baten sartu eta ikusten dana gero zelaixan. Bai, hori da, beti zaten dozkue. Ikusten gaitxuenian jokatzen eta Bergarako neskak inoiz ez diala gai izan baloia hola mobitzeko eta, horren lana igartzen dela. Armaietan nolako girua goten da? Esan beharra dago, gero ez da jende gehiago animatzen da nik uste ikustera, dauzko usaletu batzuk beti atozenak eta horre gure gurasoak dira. Eta leku honetara jarraitzen gaitxuela eta eren lana debe dela hau. Hemendik urte batzutara nun ikusten duzu zeure burua, Maider? Espero dendekan beste 2-3 urte jarraitzea futbolian jokatzen. Eta gero, ez dakit, entrenatzaile moduan egon nintzen aurretik, eta entrenatzaile baino nik laguntzaile moduan ikustot gehiago nire burua, baina ez jatorri bueltan dirik eman bez. Disfrutau denbora aldixaz, zain ju belaun horreik, sorte hon eskerrik asko. Bai, eskerrik asko.